dut, beti nire bizileku izan dadin, dio jaunak. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Hurbiltzen juduen Pasko jaia eta Jesus Jerusalenera igo zen. Tenpluan hiri, ardi eta uso saltzaileak aurkitu zituen eta diru trukatzaileak han eserita. Jesusek lokarriz sartailua eginik bota egin zituen denak tenplutik, baita ardiak eta hiriak ere. Eta tratularien diruak sakabanatu eta mailak irauli zituen. Uso zailtzaileei esan zien, kendu horiek hortik, ez bihurtu azoka etxe nire aitaren etxea. Ikasleak idatzirik dagoenaz gogoratu ziren. Zure tenpluaren maiteminak erreko nau. Orduan juduek galdetu zioten, zer ezaugarri ematen diguzu hori egiteko? Jesusek erantzun zien, desegin ezazue tenplu hau eta 3 egunean jasoko dut. Juduek erantzun zioten, 56 urte behar izan ziren tenplu hau eraikitzeko eta zuk 3 egunean jasoko duzula? Hura, ordea, bere gorputzaren tenplua sari zen. Hilen artetik berpiztu zenean gogoratu ziren ikasleak esandako honetaz, eta sinetzu zuten liburuz. Eta horrekin, guzti honekin gogorazten zaigu, benetako jainkoaren, benetako tenpluak geu gerala. Bataioaren bitartez ja jainkoa geure bihotzen daukagu, bera gure barnean dago, eta gure bizitza da azken finean jainkoaren grazi hori, jainkoaren bizitza hori zaindu eta indartzen joan dadila, ez? Eta hori da Elizaren egin beharra baita, ez? Gaur gogorazten degunean baita ere, gure ama Elizaren egun hau, ez? Letrango Basilikaren dedikazio hori, Letrango Basilika da aita zainduaren Eliza, eta Eliza da gure ama. Elizaren eginkizuna da guri grazi hori ematea, maitasun hori, Espiritu Santuari doai hori ematea, eta gure bizitzan benetako jainkoaren tenplu izan gaitezen. Eta azken finean, gero, gure inguruan ditugun tenplu ikaragarri hauek eta eder hauek, azken finean da horren adierazpen. Adibidez, Letrango Basilika gaur gogorazten dugu, baina guk ere hemen Zumaian Eliza ederra daukagu. Eta Eliza hau zerren oroigarri da, dudarikan gabe, hau egin zutenak eta hau eraiki zutenak, dudarikan gabe argi zeukaten beraiek zirela jainkoaren benetako tenplu. Ez fedearen, beraiek zuten fedearen ezaugarri da. Guk ere orain, tenplu hau mantentzen dugunean, mantentzen dugu gure fedeak bultzatuta. Eta hori ere konturatu behar gea, ez? Egia da, gaur egun olako gauza bat egitea guretzat oso zaila da, gauzak asko aldatu diralako, gure kristau izan edo gure gizartean, ja ez dagoelako garai hartan zegoen fede hori, baina gure eginkizuna da hau mantentzea, ez? Gure fedearen ezaugarri bezala. Azken finean, egia da gu gerala benetako tenplu, baina hontan jainkoa daukagu, berarekin bat egiteko aukera eta tokia daukagu, eta dudarikan gabe hau altxor ederra daukagu. Gaur adibidez, Gordaiun dagoen, hemengo Juan Martínez de Mendaroren tabla laster ekarriko dute berriz parrokira, eta gaur egin da olako jardunaldi bat,
restauratu egin delako, eta adibidez tabla hori, Juan Martínez de Mendarok, 16. mendean, parrokiari eskaini zion, eta dudarikan gabe altxor bada guretzat, eta baita ere guztientzat. Eta hori altxor hori zer da? Dudarikan gabe Juan Martínez de Mendaroren bedearen adierazgarri. Eta berak eskerronez jainkoari egin zion opari bat, opari eder bat. Guk orain kontserbatzen deguna eta balio handia daukana. Hori da gure fedea, barnean daramagun altxor hau, gure fedea, gugera jainkoaren benetako tenplu, gero adierazten dugu, dudarikan gabe, kanpoaldetik baitere halako tenplu ederrekin edo altxor ederrekin. Bizi dezagula beraz, daukagun fede hau altxor hau, kontutan izanik gugerala benetako tenplu, eta gero adierazi dezagula baitere gure aurreko egin duten bezala. Hala izan dadi. Jainkoaren laguntzaren beharrean gara, jodezagunarengan Jesus jaunaren bitartez. Eliza Katolikoak eta gainerako Kristau elizek gaur egungo gizon emakumei evangelioa zinez eta leial eskaini alizateko bila dezagula espirituak eragindako eraberrikuntza eta batasuna. Eskadi ez zaiogun jaunari, beren kultura, erlijio edota arrazarengatik naiz justiziaren alde egiteagatik pertsegiturik daudenen egoera salatu eta haientzat zenide bihotza izan dezagula. Eskadi ez zaiogun jaunari, gaixo, ezindurik, nahigabeturik edota bazterturik daudenentzat izan dezagula Kristauok arreta berezia, sendabidea eta irtenbidea bilatzen lagunduz, eskadi ez zaiogun jaunari, gure parrokia elkarteetan ager daitezela evangelioaren testigantza eginez Kristau elkartea bizkortuz eta zenideak zerbitzatuz bizitzeko prest egongo diren apaiz bokaziodunak, eskadi ez zaiogun jaunari, jainko aita onbera, etengabe hartzen ditugu zuk maitasunez egindako emaitzak. Egin gaitzatzu esker honeko eta leial, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekar dizugun ogi hau lurraren indarrak eta gizona lana sortu hau egingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekar dizugun ardo hau. Mahatzondoaren indarrak eta gizona lana sortu hau egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna, egiten ari garen eskaintza eta emaiguzu hemen otoitzean bilduta gaudenoi sakramentuen indarra eta gure eskarien fruitua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin gora bihotzak,
Eskerrak Jangoiko gure Jaunari, egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzturi eskerrak ematea Jaunai eta guzti zantu jainko algustidun beti ere korri. Otoitz etxe guztietan eskuzabal zaudezu eta zeure graziaz beti lagunduz, zuk egiten gaituzu Espiritu Santuaren egoitza, bizitza santuaren argiaz bizdiratzu, etengabe santutzen duzu Jauna Kristoren emazte den eta ageriko etxe hauek adierazten duten eliza. Horrela, hainbeste seme alabaren ama zoriontzu eginik, zure aintzarako zeruan kokatua izan dadin. Horregaitik, santu eta ingeru guztiekin batean goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizula. Santua, diren guztien jainko Jauna, Osana, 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 zeru goienetan. Edeinkatua Jaunare, izenean datorrena. Osana, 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 zeru goienetan. Santu zera bai Jauna eta santutasun guztiaren iturri, egitzatzu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure Jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak zaldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik, Jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez saldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Zango goan Jauna, du guztian zabalduri dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Zinazio gure gotzainarekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, zango goan Jauna, izteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gogoan ditugu gaur, Eguzkine eta Agirre Zabalaga ugarte familiko hildakoak. Eta hildako guztiak ere aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Ruki Sakizki guarren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Anguikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun,
Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aita algustidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutziari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogila, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, maiguz. Hona hemen, jangoikoaren bildotza, hona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak. Hauna, ni ez naiz, Señor, zunere etxean sartzeko, baina ezazu izbat eta sendatu.
Egin dezagun otoitz. Lurreko Eliza zeruko Jerusalemen ezaugarri egin duzun jainkoa, sakramentu honetan parte hartzearen bidez, egin gaitzatzu orain zeure graziaren bizileku, eta eraman gaitzatzu gero zeure aintzaren etxera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren pakean, Errosaio santua.